zinemaldiko bigarren eguna, eta pelikula batzuetan euri zaparra da duen arren, lehenengo egunean gelditu zian euri zaparradak eta gaur eguzki atera da. Eta baditugu hiru pelikula komentatzeko. Bi, leian daudenak, sail ofizialean, eta sail ofizialeko hirugarren bat, baina leiaz kanpo hirugarren hori. Hasteko aipatu nahi dut Fingernails. Christos Nikou, Greziako zuzendariak egin du Estatu Batuetan pelikula hori, eta amuen artean bazegoen Jeremy Allen White aktorea, The Bear telesail ezagunaren aktorea, baina nahiko zozo dabil bere interpretazioan eta pertsonaia, eta egia esan ere pelikulak nahiko, ez dakit, zapore utzi dugu, zapore gazi gozoa. Zeren azken finean da, historia romantikoa, laurogeita hamarko hamarkadakoa bestelakoa, baina gaur egungo girora egokituta. Asmatu dute zentro bat, maitasunaren institutua, eta egiten dute proba bat, bikote batean, ea nola dagoen behain maitasunaren, ba, ez dakite, portzentaia edo, eta egiten dute proba hori, eta ehuneko egun baldin bada, ba, positibo, eta orduan, maitasunaren, maiteminduta daudenaren zertifikatu ematen diete. Hasieran bai, barre pixka bat egin dugu, baina gero oso erromantiko, zozo, amerikano txatxu bat iruditu zaigu bukaerarako. Hori, batetik, pelikula jankia Fingernails. Eta bestetik, aipatu nahi dut, beste pelikula bat lehian sartu dana, eta hau agian interesgarriagoa, Kalak Isabela Oklav zuzendariarena, bere bigarren pelikula da, zinemagile suediarra, eta Groenlandian girotuta dago. Suediako zinemagilea kontatu du nola Danimarkako gizon bat, izan zen sexua abusuak kasu zituen bere aitaren partetik, eta joko da Groenlandiara bizitzera, bikotearekin, han seme alabak ditu, hainbat harreman ditu ere beste emakume batzuekin, nahiko gora beratsua izango da bere ibilera, baina baditu puntu interesgarriak eta formalki ausartagoa ere irutu zaigu Fingernails baino. Beraz, Kalak bada pelikula interesgarri bat eta kontuan hartzeko. Hoiek lehian dauden bi pelikulak, eta gero badaukagu lehiaz kanpo beste pelikula bat proiektatu dutena, aurkeztu dutena, eta hori da Day Shot de Piano Player. Pelikula hau Fernando Trueba eta Javier Mariscalena da, Trueba zinemagile espainiar ezaguna eta Mariscal marrazkilaria, eta bertan kontatzen da nola Estatu Batuetako gazetari batek egiten duen ikerketa bat Junior Tenorio brasildar musikaria desagertu egin zen 1976an, 1976an Buenos Airesen, justu diktadura hasi baino egun batzu lehenago, eta ikertzen du nola izan zen bere heriotza eta zei bilera izan zuen Tenorio musikariak. Oso errepikakorra iruditzen zaigu, ez digu erabat asebete pelikula honek, eta beraz, ba, hori ere gazi gozoa Day Shot de Piano Player Fernando Truebarena. Animazioa, hau ere, da honeko sail ofizialean bi animaziozko film ditugu, eta Sultanaren ametsa, falta zaigu, hori bihar estreinatuko dugu.